Lagunok, eguerdion eta asteazken ondan hori. Lehengo astian, bertako errezeta bat egin nuen, legatz kokotxak egin nituen, hola zerbait garbia, bertakoa, ingurukua, aurreko asteazkenian hori da. Eta gaurkoan aldiz, alderantziz. Urrutira joango naiz. Kasu honetan, Indiara. Indiara joango naiz, eta ez da gauza horrela kokotxak bezala garbia gauza gutxirekin egiten dena, baizik eta justu kontrakoa. Espezia pilo batekin egiten da, eta, bueno, kurkuma, kuminoa, gran masala, dala espezia pilo bat batera, eta gainera, horretaz gain, dauken koko esnia eta dilistak. Eta platerak izena du daal. Daala, bale? Hau da, dilista gorri batzuk dira, baina ia krematxua geratzen dira. Ia desein egiten dira, ze dira dilista oso fin batzuk, azal fina dutenak, eta egosterako garaian ia desein egiten dira, eta geratzen da horrela dilista krematxu bat bezala, daala deitzen dana, eta nire gaurko errezeta horixe izango da, daal, Indiako daala. Oso, ondo. Bueno, nik zure lehengo asteazkeneko errezeta harturik, Euskal Herria etorri naiz, eta bertako, niretzako, arrain gogokoena izango da, baina, antxoa hartuko dizuet, eta antxoarekin tortilla bat ingo dizuet. Niretzako dagoen, frantses tortilla gozoena, zein da, ez txorixoana, ez gaztarena, ez urdaiazpikoana. Antxoarena, eta antxoa freskoekin egiten da, oso erraz, eta gaur ikasiko zuen nola egiten da. Ideia bikaina, eta ia da nire asko gustatzen zaitela, ez da hainbeste jaten ez, tortilla hori gutxitan jaten dela, eta gaur hementxe ikusiko dugu nola egiten da. Baina lehen da bizi, daala prestatuko dugu, eta ez badakizu zer dan, begira nola egiten den. Tipula txikitu eta heltze batean sueztitu. Baratxuria eta jengibra birrindu, gehitu eta minutu batez kozinatu. Tomatea gehitu, espeziak bota eta ondo nahastu. Dilistak eta salda gehitu eta egosten utzi. Kokosnea bota eta 5 minutu gehiago kozinatzen utzi. Basmati arroza egiteko, lapiko batean olioa beratu, espezia gehitu, arroza bota eta utzi egosten. Eta amaitzeko, olio espeziatua egiteko, olioa berotu zartagi batean, gehitu espezia guztiak, baratxuria eta hori da gainera bota. Amaitzeko dana zerbitzatu. Honegin. Beraz ikusi dezu, 3 gauzatxo alde batetikan dilistak, bestetikan ingo deguna izango da arroza, basmati arroza, eta azkenik amaitzeko olio espeziatu egingo dugu. Horretarako, denbora gehien da emakiguna, da dilistak egitea, da ala egitea, horretarako ingo detena da. Tipula bat hartu, txikitu, eta sueztitu. Pixka bat baratxuri batekin, bale? Orduan, sueztitu pixka bat donboraz kozinatzen utziko dut, eta ondoren, espezia guztia botatzen joango naiz, dilistak botatzen joango naiz, eta kasu honetan gure salda. Gudetena da berotu, horrela ondoren, beroa daukatenean, botako diot, eta denbora gutxiago beharko dut, kozinatzeko. Hau, aurreratu egingo dut. Oso, ondo. Dal sopa o dal, 3 era ezberdinetan idazten da, eta hau da Indiako azpikontinenteko errezeta tipikoena, o tipikoenetako bat, ez? Eta, holako sopa deitzen zaio berez, baina itxura armitza izan duela, krema itxura hartzen du, segatik dilista gorriak hartuko erabiliko ditugulako. Eta dilista gorriak etxean erabili dituzueno, badakizue, beste inoiz erosi badituzue, beste dilista moduan hasiko zinaten prestatzen, eta ero konturatuko zinaten, ordu erdira, dena pure bat egin dela. Segatik desegin egiten direlako, ez? Eta hau da, egunerokotasunean, Indian eta inguru hor guztietan, prestatzeko modu pila bat daude, azkenean, Indiako azpikontinentea, hor daude, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Bhutan eta Sri Lanka ere bai, eta India. Hori dena Europa, baina handiagoa da. Orduan, pentsa zen modutan... Zenba gastronomia dagoen horri baina errezeta bera esaten da, errezeta denean jaten da, baina zenbat modu ezberdin egongo dira horrelako tokia handian, ez? Azkenean, dal esan nahi duena da, lekale zuritua eta moztua, eta egiten dira, ohikoena ero ezagunena, hau dilistan egiten da, baina badaude babekin egiten dana, badago baita txitxirio lehorrekin eta zurituekin egiten dana. Orduen, hor daude mota ezberdinak, dal mota ezberdinak, eta gero espeziak.
inguru guzti hortan erabiltzen dituzten espezia guztiekin, bakoitza bere ikutua izango du, batzuk botatzen diote koko esnea, beste batzuk ez, guk koko esnea botako diogu. Orduan, aukera pila bat, baina hori bai, argi dagoena da, hango errezeta vegetarianoa dela. Eta ez da kasualitatea, ze India da munduko herrialde, barazki jale gehien dagoena. Indiarren 11% barazki jaleak dira, eta gehienak erlijio kontuegatik eta dira, eta hor, badago, ranking bat. Ez dira gutxi, nik uste dut Indian 1.000 milioi edo biztanle izango direla, ez da izema diran, Gehiago, ez da izema dira, munduko uste dut herrialde populatuen ere uste dela, eta hor, azkenean... Txinarekin hortxe hongo da, bintzat. 11% barazki jaleak dira, hor badago, egun batez sartu nintzenik, munduko herrialde, barazki jale gehien daudenak, ez? India dago askoatik, gero Suitza omen dago, gero Israel, gero holan badago ranking bat, asko Europakoak dira, bakarra dago Hego Ameriketakoa, eta hor Brasil izango zen, lehenengo 10 artean, Eta, Euskaldunok ez daude ranking horretan ez da? Eta, askotan, Brasilekoa, ez? Irakusten duzu, Brasilen 8% dira barazki jaleak. Baina gehiago da, azkenean, ekonomikoki, klase altuko jendea, eta, claro, hor, dirurik ez daukanak, asko jaten dute aldutena. Eta, batzuk, edia, jente batek barazki jalea da, konstiente delako, gaur egun aragi gehiagi jaten dugula, ulertzen duelako, animaliarik eta ez dala jan behar, ez duela zetan jan behar, eta beste batzuk egiten dute asko, beste batzuk, moduak kontuak ere ziur pila bat daudela, eta Indian bezala, ez, erlijio kontuegatik eta, han herrialde, ia erdia da, 11% pila bat da, barazki jalea dira, eta hor banatu behar ditu, badakizu daudela, barazki jaleak direnak arrautza, esnea eta estia eta hartzen dutenak, hau da, animali jatorriko, animaliakin sortutako, esnea ero gaztak eta jaten dituztenak, eta gero daude, veganoak gero direnak, animali jatorriko ezer jaten ez dutenak, ez? Orduan, Indian, esnea eta gurina eta hartzen dute, gia famatua, gia gaina, aste honetan ingo dugula txorienen, hango gurina argitua, eta bestea, gero egongo dira baita noski veganoak, baina gehien bat, handira, barazki jale, ovo lakteo vegetariano, esaten dira. Eia da txala edo behia eta horrela han sagratua dela, Behia ezin dute, kalian, baina egia... Eta kalian zain duen behar dute, Ezin dute ikutu, ezin dute... Hor dago, behaientzako... Baina zuk ikustitu zango behia gixajuak. Gozo ezin da, ez da? Ez zurreta zala, kalian, zabor... esaten, nik laguna Euskat Indiara juten dira lanean, eta asko goten dira, kaletan, eta kaletan belar gutxi egoten da nira gehala. Eta ematen diete jaten, baina askotan, zaborrak ere aurkitzen dutena jaten ibiltzen dira, sakratu dira, noski, orduan nahi duten tokian eseri eta gelditu aldira, baina gure behiak, naiz eta sagratuak ez izan, nik uste itxuraz, behintzat... Itxuraz eta zaporez. Ederra bat badaude, zaporez hangoak ez ditugu daztatu, baina hangoak uste dituzu da, iarri-jarrak argala-argalakan, azurra eta sala besterik ez da. Espezie mota ere hangu izango da, suposatzeu tolan izango dela, oso ondo. Ni hemen txen joa, bitarten lanian, indetena izan da, tipula txikitu, oain baratxuria. Nahi gustatzen zait, nahiko txiki egitea barazki guztiak, zati handiak eta horrela etzaizkit bate gustatzen aurkitzea. Hoi guston arabera, baina nahi dena txikia, ondo txikituta. Adibidez, baratxuria ere oso txiki eginda, ze gustatzen zait ematen dion zaporia. Baina ez zait batea gustatzen gero zatiak eta horrela bertan aurkitzea. Horrexegatik nik dana txiki, ondo txikituta, eta batez ere ondo kozinatuta. Poliki, ondo kozinatzeko, ze... beste xarma bat ematen dio, eta platerak izaten du beste zapore bat. Bai. Hor, betikoa, eltzekaria nik egiten ditu danean, etxean betik ditut pusketa osoak, hau da, porru oso bat, azenari oso bat, tipula oso bat, gero hiek arrantzatu dituzu, eta gero birrindu eta berriro barrura, ez? Bestela, babarrunak eta hola, niten baituzue biru ordu, txiki sartzen baituzue kipula eta hori, bera bakarrik desegingo da, eta holakotan arrantzan ere ez baduzuen ibili, ero, sareak, ero saltzen dituzte, horre, nik lapikoa eltzekaria egiten dudanean, holako salda dagoenean, etxean iteko garbantzuak sarean sartzen ditut,
eta gero arrantzatzeko salda garbantzu horiek sare hori erabiltzen dut, baina horrek erabilia dituzue sare berezi horiek dire horretako azkenean. Barazkiekin ero babarrunak ero gaurko dala ero sartu barazkiak hor, eta gero atera birrindu eta berriro sartzeko, ez zibiltzeko arrantzan hor behar da moden. Baina, bueno, hau esate dizuet, erosten baituz egun baten dilista hauek, ia ekarri nituen uste dut, egin genuela errezeta bat, eta ekarri nituen hemen dilista ezberdina ekarri nituen erakusteko hemen badauzkagunak, ez, pardinak eta hau kabiar dilista belbeltza txiki politxa dana, puikoa oso txikia dana, frantziarra bebai, eta ezberdin jarzunak eta erakusteko ekarri nizkizuen, eta dilistak, bueno, egia da, segun zer errezeten badauzue, baina etxian badira umeak dilistak krema, ero pure inda gustatzen zeizkionak, erosi dilista hauek, ze askarriten dira, oso askarriten dira, eta, bueno, esatizuet, birrindu zeituan iten dira. Beste dilistakin eta egin daiteke puria, baina, claro, denbora gehiago behar dezu, gero normalian turmixetik pasa behar da, eta ez da ondo beratzen, ze beste dilistak eta horrela azala gogorragoa daukate, eta purea egiteko eta horrela, nik enuke erabiliko. Kasu honetan, hauek txiki-txikia direnez eta nola azalak oso fina dutenez, momentuan egiten da, momentuan desegin egiten da, eta askoze hobeto hauek egiteko. Eta hemen egiten ari naizena zigor, jengibre pixka batutako diot, ikutxu berezia izateko, orduan, kasu honetan bai txiki-txiki egingo dut, dana, ondo kozinatuko dut, eta dana barrura jongo da. Oso, ondo. Bueno, dilista hauek ondo datoz, zuntzik ez duten, nahi, zabakizue jente badaola, bueno, beraien sabelak ez ondo digestio egiten, eta orduan, olako garbantzua babarrunak eta olako eltzekariak eta izeak egiten dizkiete, eta horren sortzaietako bat, azala izaten da, ez? Alde hortatik, olako arazoak izaten dituzten jendendako, dilista gorri hau oso interesgarrian zerbait da, ze azkenien, digestiorako asko zerzagoa eta aina ematen digu, beste dilistek ematen diguten burnia eta mineralak eta ematen dizkigu. Orduan, nutrizionalki, gure betiko hemengo dilisten ia berdina da, ez diguna emango da, bestek ematen diguten zuntza, ez? Interesgarria dela baita ere, ze bakizu hemen lan egin behar da, eta horretako zuntza, fruta, nik beti ez dut, fruta aldala, salda guzti jantzazue, barazkia jan, eta tartean, dilistak zuntza guzti, baina, bestea. Hori da. Jaten baduzue, barazkia jateako basarete, eta eltzekariak izorratzen badizue, dilista hauek ondo etortzen dira horretako. Ezin jo, Bueno, orain egingo detena nik izango da tomatia, bale? Bi tomati, ikuste dituzu, gorri-gorriak, ingo detena da txikitu, birrindu, eta barrua sartuko dut. Tomate kontzentratua edo balin baduzu ere, gehitu idezageukezue. Eta orain egingo detena izango da tomatia birrindu, eta barrura sartuko diot. Eta momentuan hasiko naiz arroza prestatzen, ze 15 minutu egon behar du, beraz. Momentu batean hau amaitu eta tomatiarekin jarraituko dut. Oso ondo. Bueno, guk hemen azken aldi honetan aipatu izan ditugu, Euskadi tropikala eta bertan ekoizten direla, aguakateak, kiwiak, mangoa ere badakigu, marakuia eta, baina nik txitxirioak eta araba alde hortan balaudela badakit, baina dilistak ez dut aurkitu. Badakit horre dilista xamurrakin eta horre Bizkaia aldean ero lan iten dutela horre busturia inguru honetan zerbait badagoela, baina dilistak holan lehorra guk ezagutzen dituna, pardina eta olakoak eta hemen ez dut inun aurkitu. Hor, Kastillan edo, Gaztela Leonen eta badaude hor bertakoak, eta hau da azkenean txitxirioen da familikoa, holako zuaizka txiki bat, dire, oso, ez dakit, txorkatila baino pixka eta altuxiagoa, eta han ematen dituzten, leka ero olako puntetatik hor dilista hortik ateratzen da, eta, oin izaten da, lurra berotzen azten danean, udaberri aldera, pixkat ereiten dira, 3-4 hilabete behar izaten dituzte jaso ahal izateko, eta hor, dana mekanikoki jasotzen dute, eta uste dut, gusta horri irakurri nuen, hektareako, ez dakit zemate, 1000 kilo ero, 1500 kilo ero jasotzen diela, erolako emaz, baina, norbaiten nahi bado, Nafarroan omen dago, bertako dilisa, eta behira egonaz, hor behiratzen, ze banekien, nire ikastola izan zela, esan behar duen gure ikastola, nire ikastolan, ikasi nuen ikastolan, badakit bertako arabako garbantzuak eta erabiltzen dituztena,
eta bitu, dilistak uste nuen ez zeudela hemen, baina Nafarroan ekoizten direla badakigu, orduen, bueno, Euskal Herrian denetari daukagula. Bai. Ez dakitze faltazekun, zerbait olan berezia ekipo, olan zerbait ez daukagun Euskal Herrian denetari daukagu. Danatatik handaukagu. Hemen danatatik handaukagu. Eta daukaguna da, arroz basmatia prest. Bueno, prest edo kozinatzeko prest behintzat. Ze bota duzu hemen espezio moduan, kanela ikusten dut, ereinotza ikusten dut, erramua, alegia. Hori da, erramua bota diot, kanela bota diot, gatza botako diot, noski. Eta, bai, izango da arroz nahiko berezia, Ze egin daiteke noski, arroza txuria, bakarrik gatz pixka batekin, eta listo, edo espezia pixka batekin, kasunetan bezalaxe, Beraz, bueno, ikutsu berezi hori izateko, nik egin detena da hori bota. Hori ja prest, hementxe ja ikusten dezu, honek ja beste itxura bat hartzen ari da, eta ingo detena izango da ja orain bai, gure dilistak barrura dijoaz. Egin detena da dilistari garbitu, bale? Garbitu egin ditut, uretik pasa ditut, eta orain bai, barrura sartuko ditutela. Gelditu dira, itxatxita, ze urarekin busti dira, baina bueno, oaintxe bertan trinkotu egin dira, oaintxe askatuko dira hor bera, eta ingo detena da ja salda bota, espezia guztiak bota, eta kozinatzen utzi dena. Eta espezia zeintzuk izango dira hemen, Armen, zeintzuk botako izkizu? Daukat hemen kurkuma botako diot. Azkenean kurriaren osai nagusienetakoa, berak ematen dio kolorea. Hori da, badakizue kurria dazke espezie pilo bat, eta batez ere, hori, kurkuma horrek ematen dio kolorea eta zaporia. Eta hau da gram masala. Hau da, Indian erabiltzen dute espezia ohiko bat, eta hau kurria bezalaxe da, espezia pilo bat ditu hemen barruan, orduan. Honek emango dio Indian erabiltzen den, espezia hori eta zapore berezi hori, ezta? Hori dana barruan sartuta, ja, dana ondo erregosiko dut, eta ingo detena da salda bota, bale? Nik ja salda hemen berua dauket, orduan, bota ingo dio dana, ondo, sua jarriko dut martxan, bitartean arrozarena pixka bat jetxiko dut, ikuste dutela nahiko fuerte dagoela, eta listo, hau pixkanaka jungo da ondo egosten, bale? Egosten di joan enean, gero, nahi gustatzen zait, kremosidadea hartzia. Orduan, kremosidade hori hartzeko, nik hemen dauketena da koko krema. Koko krema edo koko esnea. Hau botako diot, eta honek egingo dio krematxu geratzea, ere emango dio zapore berezi hori, eta hementsi dauketen txilia, pikante pixkatxo bat botako diogu, pipermina hori da. Barrua jungo da, pikante pixka bat izan dadin, eta listo, gero geratuko dolitzaiguke bakarrik olio berezi bat egitea, espezia ezberdinekin eta horrela, eta hori botatzen diogu dalaren gainetikan. Eta hause izango litzake gaurko errezeta. Beraz, hementxe egoaz. Eta hemen, kanela bota digunok arrozai ez esan ezer, arroz ez niri ze botatzen zaio, kanela, konsultan, guk hasia egingo dugu, baina, bueno, hemen, egin izan ditugu, beste inoiz baita olako arroz espeziatuak eta hor, bueno, kanela tartean egoten dan espezia ba, eta nasketa hauetan, Armitzek esan duena, bai kurrian, bai garan masala, eta nasketa gehien hauek tartean kanela eramaten dute. Olako, inoiz, etxean inalduzu, gainera aukera dago, zuek egiteko zuen espezien nasketa, han Indian bakoitzak, famili bakoitzak esango nuke, ez ukaldari bakoitzak, baizik eta famili bakoitzak, bere espezien nasketa bereziak egiten ditu, eta beraien maletatxo izaten dute, beraien espeziakin horrekin jolasten dute, eta, bueno, etxean ere hemen animatzea, bazaret olako janariero esotikoen salea gero, hartu, eta animatu zaitezte zuek zuen kurria egiten, ez da zaila, eta gaur egun hor kurri bat egiteko behar dituzuen espezia gehienak eskuragarri dituzu, orduan zuek egitea badaukazu, eta batean bat kendu, ero bestean bat gehitu. Bai, nik kasu honetan salda neuken, baino ur gehiago bota diot. Ikusiet pixka bat justu geldituko zala, eta geldituko zitzaizkiten dilistak kozinatu gabe. Orduan ikusieten ez hori ur gehiago bota diot, beraz erretetan jartzen duen salda horri behintzat bota diozue 300 mililitro ur gehiago, mesedez. Eta ikuste baren maizue oso ur gehiagi geratzen dela, utzi pixka bat erreduzitzen, eta martxa edo altua eman jarri sua topian, ondo lurruntzeko, eta krematxu beratzeko. Zegero,
koko kremarekin oraindik ere krematxua geratu da. Eta hori nahi dugu. Eta mentxe bitartean ikusten duzu, basmatia ja kozinatzen dihua, eta orain falta zaiguna da olioa egitera. Vale. Olioa egiteko, dazket hemen aziak, vale? Ziape azia, Vale. umino azia, baratxuria eta pipermina. Vale. Ingo detena da olio espeziatua deitu dio. Vale. Eta hori ingo detena da ondoren dahalari gainetikan bota. Beraz, izango da gure dahala, olio berezi horrekin, basmatia, eta jateko prest. Vale. Oso ondo nik, Euskal Herrian, esan du, tropikala eta danetarik daukagula, eta tartean zer daukagu? Gatza. Gaurkoan, aste honetan, munduko gatzaren sentsibilizazioaren astea ero omen du, ez? Hau da, kontzientziatu nahi du jendeari, gatza, hartu behar dugula, gizakiak gatza behar du, baina dena bezala neurrian, Eta kalitatezkoa bada, hemen Euskal Herrian daukaguna modukoa, areta hobeto. Hemen, txorienen, Añanako gatzataz hitzein izan dugu, hor Araban dagoela, gaina duela, badakiten mundu mailan ero, informazio dagoenetik, ero, zaharrenetakoak eidala, oindala 6.000-7.000 urte badakite handi gatza ateratzen zala, eta, inoiz aukera izango baduzuara bertara juteko, ikusteko nola ateratzen duten gatza hori eta oso interesgarria den zerbait, bertan gero gatza erostea badago, eta benetan polita dena. Oso polita eta leku ikusgarria, hor daude lehintz gatzagako gatzagiak, ez? Handago gainera, dorleta izena, lagunen bat izango zuen dorleta izenarekin, ez? Bakizun dira datorren dorleta izena? Nik ez daukat lagunik dorleta izena. Ez dago ez que animatekoak ero, ja. Lehen jartzen zen izen bat zan dorleta, eta hau dator dorletatik. Dorlak zer dira? Horrelako zuretzako rustidera batzuk. Hau da, labeko honek bandeja hundiak, labea hundietan txokoan aurkitzen dituzuenak, horrelako metalesko lapiko zabal handi batzuk, olako labeko erretilua da, eta hor, karoan, eguzkirik ez daukat, horre ainanan bezala, lurruntzeko gatza. Orduan zer dituzan, ura ateratzen zen, gatzura, eta ur hori jartzen zuten, dorla hauetan, lurruntzen zu azpian, eta itxezana lurrundu iten ura, eta gero gatza geratzen zen. Eta gatz hori saldu iten zuten. Han zeuden, ura ateratzen zen tokitik, zeuden, nik uste dut, Mondragoarraz kooperatibak ez zituen kooperatibak asmatu. Horrek, lehintz gatzan asmatu ziren kooperatibak, zehan zeuden 8 familia ateratzen zutenak gatza, eta ezin zuten gehiago handitu beraien esplotazioa. Zeukaten esplotazioa eta jazta, eta batak beste errespetatzen zuen, ezin zuen batak beste bat erosi, ez beste, naiz eta gatz pila bat atera. Eta ondo funtzionatu negozioak, ezin zen duen handitu. Izan behar zinen beste 8 familia bezalako. Ze berezia, Eta garai, oindala, eundaka urte bat zegoen, ez? Eta bertatik iten zen hori, dorletatik, gero, handago dorletako ama Virginia edo daukate, eta, hortik historia polita eta oso interesgarria bertatik gatzan dundia. Ze kuriosoa, ze ni adibidez, ni izan naiz Añanako gazterian, eta berezia da, ze ez dute itxasoko ura lortzen, ze gatz gehiena nondikan lortzen da, itxasoko ura lurrunduta, ez da, eta gatza horrekin lortzen da, baino Añanako gatzaren kasuan hori da, lurrazpitik handi joan ura, hor bertan daude mineralen gatik. Arria handi bat, gatzesko arria handi erraldoi bada, ibaia bertatik ondoti pasatzen dana, eta gatza hortikan ateratzen da. Euskal Herrian nola ateratzen dira dana. Araban dago, eta berezia dala, ez da, nola lortzen dan gatza, eta ez da kostaldean, ez dago itxasoan ingurun, baizik eta Araban dagoela, eta hortikan gatza atera daitekeela, ez da? Beraz, irutzen balen bazaizu, zigor, nik ja hemen olioa prest daukat, pixka bat geratzen zaio dahalari ondo kozinatuta geratzeko, eta beste nik usten dut 3-4 minutu arrozari. Orduan, hemen txeitxore ingo dugu, eta gero iritsiko gara, eta dena amaituko dugu. Ikusten duzu, nola di Juan pulpulean ja kozinatuta geratzen. Pulpulean? Pulpulean, guk babarrunak pulpulean. Pulpulean esaten duzu? Bai, babarrunak, pulpulean. Eta orduan dilistak ikusi ditut hemen eta esan dut, pulpulean. Izberri bat ikasi du. Bia, ja hemen ja prest dauketenean ingo detena da. Hemen dauketen olioa
pixka gainetik botako diot, eta danarekin nahastuko da, bale? Vale. Nahikoa, horrekin nahikoa izan da. Hau gerorako gorde, eta listo. Eta hori erabili, gero, beste dauzei gauza arroz bati, bakarrik ontzeko arrozai berei bota, eta fenomeno datuko zen. Hemen gorreko dut, eta listo. Beraz, gure da ala, ja, ondo nahastuta, honek, ez dakit, beste pantaileatikan usaina, ez dala iristen oraingoz, ezta? Ez da iristen, baino, bueno, kriston usaina dauka, kurkuma, kuminoarena, espeziarena, dilistarena, bueno, ematen du Indian gaudela, Bakarrik falta zaigu berua eta... Etorriko da hori. Iritsiko dala. Etorriko da hori. Beraz, plater bat sakona ateratzen balen badugu, eta hementxe ikusten duzu, arroza ere aske geratu zaigu, gure basmati arroza aske dago, eta geratzen zaigun bakarra, zerbitzatzea, ja, zaliko dut zua, eta listo. Hementxe daukagu gure daala, daukezue aukera nahi izan ezkero ere, birrintzeko, turmis batetik pasa, dana ondo birrindu, eta pure bezala geratuko da. Nahiko krematxu geratzen da. Nahiko krematxu geratzen da, eta hauxe, barura joango da. Hemen, lehen, gatzak eta aipatu ditugula, Gipuzkoakoa, Arabakoa, gero dauzkagu, jaitzen Nafarroan dauzkagu, ni dakirala bi, hor da, jaitz, dala Salinas de Oro, berderaz herria, eta gero Getxe Ibargoitiko gatzagiak ere badauzkagu. Orduan, Euskal Herrian, gatzan kultura ere badaukagu, eta ze garrantzitsu izan zen antzina gatza, gure hitza hau salarioa hortik dator, gatzetik dator. Salarium, hori zen erromatarrei ordaintzen zietena, beraien soldata, zen salariuna. Eta hortik dator, ze salario daukazuzuk lanian? Nahi beste ez, baina ez gara kejatzen. Eta, gatzaren garrantzia beti, eta lehen zan, konservagarri moduan. Beste gauza bat ikasi duguna gaur. Gaur gozatzeko. Gatzai buruz asko ikasi dugu, eta daala nola prestatzen den ere. Hementxe nire gaurko daala basmati arrozarekin. Hau, ondo pentsatzen dezuen bezalaxe, plater bakarra, Bai, ez da. Arroza, dilista, proteina eta arraia edo araia urrengo baterako utziko dugu. Hau, nik txikitan, gure izeba jartzen zituen dilistak arrozarekin nahaztuta, eta zehati iten da kombinazio hau, ez? Hori proteina oso bihurtzen da. Aminoazido guztiak dauzka, orduan, barazki jalek eta kombinazio, berdin da, garbantzuak zein gehi arroza, babarrunak gehi arroza, kombinazio, eta proteina bihurtzen. Vegano batian, egin dugu. Bai. Beraz? A ber, hazen probatzera. Ia da, kriston espezia pioa ditula, eta egia da, Indiako gastronomia edo kozina probatu balin baduzuen oizbait. Behintzat, gogorarazten digu horretara. Pikantearekin, nik, karen masala gainean, nasketa kombinazioi nipia gustatzen zait. Bai. Eta, hau janda, bero? Zer beratzen zaigun? Orain? Oin xista. Eta zure errezeta? Gero, zeiztata gero, antxoa tortilla. Eta orain, tortilla erraz eta batez ere samur eta gozo bat. Antxoa fresko tortilla zuen etxean, zuen menuan sartu behar duzuen errezeta. Tipuleta, baratxuria eta piper berdea txikitu eta zu bizian erregosten jarriko ditugu. Bien bitartean, antxoei ezurra eta bustana kendu eta gatzez ondu. Barazkiak inda denean, gopor batean jarriko ditugu. Antxoak olio pixka batekin zu bizian salteatu, arrautzak irabiatu, dena batera nahasi, tortilla bat honekin egin eta gero gozatu. Orduan, sartai bat, hemen, zubizian ingo duna, ez du nahi tipula bat eta piper berdea ondo erregozitakoa. Nahi badituzue, baina hau da, asmoa zerbait azkarra egiteko, Antxoak frigituta itxuzunean moduan. Orduan, olio txorrota da bat, eta hemen jarriko ditut erregozten. 2 baratxuriatal, 2 tipuleta eta piper berdea. Hemen daukat tipuleta bat txikituta, beste hemen daukat. Eta hauek erregozten zubizian, eta ero jungo naiz antxoak. Antxoak, ja hemen dauzkat tripak eta dena kenduta, garbi daude hauek.
Eta ingo diona, gero erakutziko dizuet, ezurra kendu eta bustana eta utziko ditugu horrela, ezer gabe. Eta horrela, salteatu ingo ditugu. Hau, gero ikusiko duzue, baina interesgarria dana da gutxi egitea. Gero tortillan bukatuko da, eta antxoak, anisaki arazorik gero ez baldin badukazue, eta hau inungo arazori pixkat gutxixeago inda jaten baditugu, Eta ez edotu. Antxoak badakizue oso preziatuak gure gastronomian, hemen batez ere Euskal Herrian, eta Kantauri itsasoko antxo preziatu horiek zegoxuak dauden, eta badakizu, segun eta nola kozinatzen diren edo nola kontserbatzen diren, hartzen dute izen bat edo besten. Adibidez, freskoak direnean, badaude bokarta deitzen zaienak antxoari. Toki batzuetan horrela izaten da, gu normalian antxoa deitzen diogunez. Eta, antxoa hauek ondoren gaztuta balin badaude, gatzaren bitartez lehortzen balin badira, eta kontserban jaten balin baditugu, badakizue toki guztietan antxoa deitzen zaie. Baina ozpinetan daudenean, hau da, arraina berdina da, baina izena aldatu egiten da. Ozpinetan dagoenean, deitzen diogu alka, bokeron, ez da, gazteleraz. Nik alkanea euskerazko enekien, niretzako beti da, ospinetako, etxean esaten du beti, ospinetako antxoak, baina nik alkane izena bai legunean irakurrien lehengo aldiz, eta enukan sekul entzun da. Euskerazko hitza alka hori, bokeron deitzen dio dugunari, ospinetan dijoan antxoa horri, alka deitzen zaio. Beraz ikusten dezue, kontserbatzeko era edo aldatzen bali dugu, arraian honen izena ere aldatzen da, eta noski zaporea aldatzen da, eta tekstura ere asko aldatzen da, gatzetan dagoenean da nahiko ere liorragoa, ozpinetan da mamitsuagoa, noski da garratzagoa, baina mamitsuagoa da, eta argi dagoena da, antxoak kriston arrain preziatua dela, gure gastronomian beharrezkoa, eta era asko daudela jateko. Bai tortilla batian, kasu honetan jango dugun bezala, ala frigituta, freskoak, ala kontserban, bai gatzetan, ala ozpinetan. Era pilo bat eta jatea dago, eta ze garrantzitsua den, ze nutrizio ikuspegitik ere, omega-3 gantza dauket, ezinbestekoa guretzako, ze badakizue gure gorputzak ezin duela omega-3 hori sortu, eta hori elikagaien bitartez lortu behar dugu. Eta antxoak kasu honetan oso omega-3 bertan aurkitzen da, eta aukera bikaina hori kontsumitzeko, ez da, gantz hori kontsumitzeko. Hor, arrai urdiletan degoten dala bakizue. Ni laguman eukan, antxoa pila garbitzen zituela, eta arek nahita zeukan, hemen pixat atzazala luzeagoa, eta ia esan bere zentzua badauka, eskuak ondo garbi noski, eta hemen da, eskenien indieguna da, tripaketak kenduta euska, eta nahi duguna da, horrela, kentzia hemengo ezurra. Nahi bauzue, nien eiz oso hortan maniatiko ero, baina badaude jentiak hemen pizkarrezurreko hau kentzen badiozue, hobeto, orduan bai ez duela izango ezer, baina nien eiz erotzen, eta hori enaiz ibiltzen kentzen. Egia da, tortilla hau egiteko, nik aukera nahi hau ditu dela antxoa txikitsuagoa. Ze badakizu, eta baina, horrek pixkat handixagoa direna, konserberak eta pilo bat horreitzen duena beraiegatiz, gero horiek oso ondo saltzen dira, horiek, gero frigituta egiteko, gero pla-pla, batzuk esate duten moduan, irinetik eta arrautzari pasatuta zoragarri dira, baina tortillarako ni nahiago ditut, pixkat hauek txikia direna. Orduan, ezurra eta bustana denak kenduko dio, eta utziko ditu horrela, bakarrik haragia, eta hau salteatu ingo du gero, zu bizian. Bueno, askotan hitz egin dugu hemen omega-3ak dituen onurataz, baina egia azkeneko ikerketa batek esaten du, 4.000 pertsona baino gehiagokin egindako ikerketa bat da, eta 28an murriztu dezake pertsona baten agresibitatea. Omega-3ak. Omega-3ak astea desentetan dastatze horrek, murriztu dezake pertsona horren agresibitatea, eta hori ikerketa batekin erakutsi da, eta 4.000 pertsona baino gehiagokin egindako ikerketa bada. Beraz, eta gautze bali maduzu norbait, azkarra serretzen bada, edo ikusta bali maduzu azkar saltatzen duela, esaiozu omega-3 asko jateko. Izen batzu botal ditut dola, baina badakit gero moztu ingo izkiatela, ze isilik, egongo naiz, no esaten zer,
Nik batzutan ere, onartzen dut, nik badaukat olan, ez ditu esango metzan motzekoa naizerik, baina badaukat horrelako puntu bat olan zerbait, lehenean bilo etxean botan, semiei laguntzen etxeko lanak egiten da, jarri nuen kipula arregosten, da geratu zen, indukzio honen kolorekoa gutxi era, eta momentu zukaldera jonitzenean da, areak ani joala, usai hartuta juramentu ematero atea zitzaidan da, hor jak urrengoan esango dut, home da iru pixkat hartuko nuke, kalterik ez zian ingo. Baina, bueno, txengo dio, urrengorako badakizu. Omega 3 afaldu eta lotara. Horrekin ja seguru lasaiago joango ezarela. Eta badator beste gaio interesgarri batekin, ze badago Brasilen, arrain bat. Hori flipantia da. Flipantia da, ez da tilapia izena duen arrain bat, eta erakusten du arrain honek daukan azalak erretzen zarenean laguntzen zaitula erredura hori zaintzen azala berriro ere berreskuratzen. Eta egia da, ordura arte edo ikerketa hau egin arte zen, ez da azala hartu eta bertan ipini baizik eta prozesua dauka honen atzetikan, hau da, prentxatu egin behar da, noski oso ondo garbitu behar da, usten dut 2 urtez izozgailuan egon behar dula, noski arrain usainak kentzeko, ondo esterilizatuta gelditzeko, ondo garbi egoteko, eta bendaje moduan erabiltzeko, ez da? Eta hau erabili aurretikan, beraiek, noski krema bat erabiltzen zuten, bendaje hori erabiltzen zuten, eta egia da, oso mingarria zala, ze 24 orduro aldatzen joan behar duzu, eta dana altxatzen zaizu, beraz, teknika honen bidez, arrain honen azalarekin egiten dana da, zuzenean ipini, erreta duzun, zonalde horretan, eta azal honek laguntzen dizu, azala berriz ere errekuperatzen, eta ez duzu aldatzen egon behar, ez duzu kentzen egon behar, eta ikusgarria nola geratzen den, ze imaginatu, esku guztia erreta balin badaukezu, geratzen zaizu tatuaje bat izango balitz bezalaxe, esku osoa dana arrain honen azalarekin, eta ia da, ikerketak esaten dula, asko laguntzen dula, eta gaixo hauei, pilo bat lagundu diela, eta oso berezia da, nola geratzen den, gero noski denborarekin, erori egiten da, eta geratzen zaizu eskua, lehen zenekan bezala. Interesgarriena dala, arrai hori, antza, gastronomikoki oso interesgarria da, orduan da, dena baliatzen dela, txerrian ezaten duten moduan, oso goxua dela, arrainaren aragia oso goxua dela, eta esan dakoa, hartzen dute bere azala, tratatzen dute, eta gero, jartzen dizute zure azalan gainean, eta laguntzen omen dizula, zure erredura horretatik sendatzen. Batez ere irudia, dira, ikusten duzu norbait, baten eskua dana erreta ikusten da, eta gero ikusten zaio, arrai eskata batzu moduen, nolako arrai azalba gainean, eta ematen du honek igerilariak egon zan moda bat horre erabiltza zituzten nolako neopreno eskuak. Nolako bainu jantzi bat zirela marrazoaren eskatan itxura egiten zuela, eta horrekin munduko rekord guztia bat itxu zituzten, eta esan zuten trampa dela, ze lagundu egiten zuen. Horrek uretarekin marruskadura kentzen zuen, da askarra hojute zen jendea. Bueno, hemen, ikusi duzu, salteatu dugu zubizian gure kipula eta piper berdea, gatza botako diegu ondo gure antxoai, eta ingo dituguna bitxandetan, azkenean gutxi egitea nahi dut, bitxandetan salteatu ingo ditut nire antxoak. Ona botako ditut, eta gero hau izango da oinarria gure tortilla egiteko. Ikusten duzuen moduan, hau zein oinarri izaten da, makaio tortilla nik etxean nola egiten dut. Kipula, piper berdea, gero egia da, makaiago bertara botatzen dut, kozinatzen dut pixkat, eta gero tortilla egiten dut. Baina oraingoan oinarria antzeko izango da. Oso ondo. Antxoa bertara, hau salteatu eta barrura. Zenean, dana oso zorik. Oso zorik, bai. Eta zati txikitan ez. Oso zorik. Gero pusketak horre ikusiko ditugu. Orduan, gero, hartu, horrela, 2 buelta, nik etxean iten ikudanean antxoak horrela ikitut, baratxuriarekin. Baratxuri pila batekin, horrela kozinatzen ditut, gero beste sartei badokate hemen, prest, holan, txikitxoagoa egiteko, eta gero forma zuek nahi duzuena emai duzu, nahi baduzu borobila, nahi baduzue eitea beste horiek. Zuri tortillan gustatzen zaizu, ala nastuta dana. Ni tortilla, borobila, frantzesa, azkenien bakizue, tortilla frantzesa da, luzenga dala. Inaldo zue tortilla patata frantzes bat, hau da. Patata eta arrautzakin, baina luzenga. Hori izango zen, frantzesa patatana. Eta gero, tortilla espainiarra da, borobila dana. Hori da ezberdintasuna, batetik beste da,
Oso, frantsesara ez da arrautzarekin bakarrik, tortilla... Ez du tortilla frantzesa... Hori da luzearen gati. Luzea izatea, zuk egin alduzu txorixona tortilla frantzesa bat, egin alduzu egaluze tortilla frantzesa bat, egin alduzu, da forma, boroia egiten baduzu, da, azkenean, Espainiarra. Japoniarra, tenik ikusi ditu bideo pilo bat hor karratuak direla, zartai karratua dituzte eta kapaka bezala, ez? Geruzak egiten dutena. Hori da, bai. Geruzak egiten dituzte eta ez dakit hori beraiek asmadutakoa dan edo bai honik ikusi dut eta oso berezia, Mundu nola bat. geratzen dan, mundu bat. Egia da, tortillak ondo egitean sekretua bako zein da. Tortilla asko egitea. Hor ez da sekretu. Asko egitea. Eta nik hemen, ekipoko eta ez da inoiz komentatuan, lan iten nuen catering enpresa handi batean, nik jartzen dituen 12 sartai, plantxa gainean olan, eta tortilla, hemengo sartai bakoitzetik 2 tortilla ateratzen dituen. Hau da, hemen botatzen nuen asketa, alde batera pla nazi da bat, frantzesa, eta beste bat. Orduan, 12tik 24 tortilla ateratzen dituen, hori zan ordu bete topera, baina topera. Eta, bueno, erakutsi nien gai nintzela horretako. Eta esfera erdia hori zer da? Erdi espainola? Erdi frantsesa? Zein da Hau da, nola geratuko litzake tortilla? Esfera erdiarekin... Tortilla frantzesa izango, zan? Hori da frantzesa. Alde batera bilduta eta bestera bilduta. Zan, hemengo tortilla frantzesa luzenga, baina sartai batetik 2 aterata. Persilla, botako dio hemen persilla, gatz puntuan eta gatza bota diot, bakizuet denai, antxoa bota diot, tipulai da bota diot, arrautzai pixka bota diot, eta oin, tortilla bat ingo du, normal, hartu. Eta barrura. Vuelta, iskina batera eraman, plater bat atara, arbintz, eta tak, golpetxoak ematean, ikuste duzu, nola bera bakarrik, hor dauka, ez dira usten da, eta gutxi egin da, mesez. Tortilla bajantzazue, gutxi egin da, nik ulertzen dut da, hola jente bat gustatzen zaizkiola ondo egin da, baina horrelako tortilla hau da, horrela, xamur egin da jatekoa, ze gutxirekin, zerreztu behar, hau da, zerbait askarra itea, eta hemen daukazue gure, antxoa fresko tortilla. Gaur ez digo ekarri Alesek ogirik, ez? Gaur ez digo ekarri. Ales! Egia da, tortilla batek beti eskatzen du ogia, ez da? Bai. Nik edozein bazkari, afari, nahi beti eskatzen dit. Ogi gabe ez dakizu jaten? Ez da berriña. Zerbait falta zaitor. Nik gure etxean ogia behar da beti. Hori da. Hori, ogia, Ogi ona. Nik hain ez? Egia da, antxoa, momentu batean pasa dituzula alde batetik eta bestetik, baina ondo kozinatuta geratu dira, garrautza ere. Egiten baduzu, hor, azkenean zurrak enduta eta azkarrekin da. Gainera, garbiak, oso ondo. Honekin bukatu dugu gaurko saioa. Amarrekoa. Bihar osteguna, txotxien hemen izango da. Gu hemen, zuek hor, Euskal Herria, hortik. Ondo izan. Agur!